Kaixo kuadrilla, zer moduz zaudete? Zer moduz joan da Euskaraldia? Bueno, ze fantasia, Euskararen eguna, Nafarroaren eguna. Gora Nafarroa! Eta datorren astean, zer dator? Durangoko azoka, babies! Eta esango duzu, arkakuso, hasiko zara Durangoko azokaz hitz egiten? Ba, ez. Bueno, edo bai. Ez. Behin baino gehiagotan komentatu izan dut, hemen gure kanaleko bideoetan niri irakurtzea pilo bat gustatzen zaidala. Eske, fantasia total. Uste dut, noizbait egin beharko nukela, bilatu beharko nukela irakurlaren taga. Gero norbaitek ere egin nahi baldin badu, egiteko TikToken, Instagramen, Twitchen, dena delakoan. Everywhere. Horretaz solastuko gara gaur. Azken hilabeteetan, azken bi hilabetetan, irakurri ditudan liburuen inguruan. Irakurri dudan liburuetako bat, Agatha Racing y el veterinario cruel liburua da. Agatha Racingen serieko bigarren liburua. Lehenengoa ez nuen irakurria, baina ez zait oso zaila egin historiarekin jarraitzea. Agatha Racing da gure Angela Lansbury, se ha escrito un crimeneko gure Angela Lansbury britaniarra. Agatha berez publizista da. R&P, erlazio publikoako, relaziones publikas. Enpresa batzuen Londresen eta nazkatuta erretiro hartzen du eta badoa Londresetik urrun lasai bizitzera. Ara nora joaten da bera, bertan eriotxa ematen diote jendeari. Benetan, asko merezi du. Horrelako misteriozko konturak gustoko baldin badituzue, oso arina da. Nik pilo bat gustoko dut, baina klaro ere, pilo bat gustatu izan zaizkidalako Agatha Christik idatzitako Poirot detektibearen abenturak. Eta se ha escrito un crimen txikitatik, hola, pantailara itxatxita. Orduan, benetan, horrelako historioak, telesaiak, liburuak gustoko baldin badituzue, Agatha Racingen seria, edo zein, benetan gomendagarria. Bigarren liburua, aspaldidanik neukan irakurtzeko zerrendetan, baina ezakit zergatikan, ez nuen lortua eskuratzea, topatzea, batean gaztelerakoa eskuratu nuen, ezakit zein podcastetan entzun nuen, eta hori dela eta esan nuen, uste dut interesgarria egongo dela. Eta gero, behin erosita konturatzen naiz, euskarazko edizioa ere bazegoela. Orduan azkenean euskarazkoa erosi nuen. Ez dut hitzik, mesedez. Nik uste dut mundu guztiak irakurri beharko lukeen liburu bat dela. Bereziki nerabe eta gaztetxoekin lan egiten baduzue, edo nerabea eta gaztetxoak baldin badituzue inguruan, benetan irakurri. Ez dut gehiagorik esango, hemen atzean esaten duena baizik. Nork ez du noizbait pentsatu ikusezin izan nahi lukeela? Nork ez du noizbait pentsatu ikusezin izateari utzi nahi liokeela? Dena esan da dago. Bideoaren hasieran aipatu dut, datorren astean Durangoko azoka dugula. Eta, badakit hor oso liburu garrantzitsuak izango diren Erein argitaletxeak argitaratu dituen bi liburu hauek. Zazpige udalekoa, Nerea Loyola Pikazak idatzitakoa. Ez dakit gogoratzen duzuen, txikitan bazodela liburu gorri batzuk, zirela zure abentura aukeratu. Eta gero bazoden beste batzuk, El Equipo Tigre. Esango nuke, bi liburu modu edo ideia hoiek uztartzen direla hemengo liburuak. Escape Room moduko liburu bat da, hau da, zure abentura aukeratu behar duzu, baina ikusten duzuen bezala badaude asmakizunak eta aurrera egin alizateko, asmatu behar ditugunak. Irakurtzen goazen heinean, gure abentura diseinatzarekin batera. Nik asko gozatu dut, bakarrik ikusten nora eramaten ninduen historiak, eta historiak baino gehiago nora eramaten ninduten nire aukeraketek. Nerabeak baldin badituzue, gaztetxoak, olentzerorako edo guberritarako opari aproposa. Erein argitaletxearen beste liburuetako bat, Andoni Agirrezabala Izagirreren Etxe Berdea, misterioa, Agatha Racing liburuan bezala ere misterioa, hemen misterio pixkat ilunagoa, ze klaro, txikiz gu Mordorren bizi gara, eta hau Euskal Herrian dago kokatua, eta ezakit, portada oso potentea dauka, begi bat, hola, gorri kolorekoa, misterioa gustuko baduzuen, novela poliziakoa. Emango dizuetan nire gomendio bakarra da, adi irakurtzea, kontuan izatea guztia, ze batzutan salto batzuk egiten dira, aurrera, atzera, novela hauetan, azaleko misterioa baino kasi garrantzitsuagoa da ere atzean dagoen hori, ez? Bizitzan bezala.
batzutan ikusten duguna baino horatzean dagoena da garrantzitsuena edo klabe. Hauxe izan da guztia. Espero dut gustoko izatea. Mesedez, idatzi dazu hemen, jakin nahi dut ze liburu irakurtzen ari zareten, zein izan den irakurri duzuen azken liburua, zuen gomendioren bat, eta bereziki datorren asterako Durango azokarako zer erosi beharko nuken, ze ez dut ideiarik. Mesedez, behar zitut eguberri hauetarako liburuak. Bueno, a ber, ez gaitezen gezurtu. Behar liburuak baditut, baina, bueno, ikusten duzuen bezala euskarazkoak behar ditut. Beraz, badakizue, utzi azpian, komentarioetan, iruzkinetan, zuen liburu gustokoenak, irakurri duzuen azkeneko liburuak, Durangoko azokara begira, egiten dizkida zuen gomendioak eta hori. Horrengo igandean gaude. Akaso Durangoko unboxing batekin? Ordura arte. Aio! Mua!